Bi hitz agurrekin hasi baino lehen. Marian Elosegui naiz. Luzenen izeba. Ze ilusioa. Hoien depile. 120 bardo talde. Talde bakoiten 8 bersolari. 1000 eta piko bersolari eta gure motikoa finalen. Oso pozik. Esan nion, Mari, ez etorri neri. Bakero zarrek eta zapatilekin, Txukun jantzi, Itxure bersoak aina igual puntuatuko gota, ze ba? Nio gazte horik bakizue, nola biltzen dien. Esan nion bai, Mari, aber txapelak hartzen dozon, Eta bakizu ez esan ziren? Izeba, ez da txapelketa. Baina nola ez dela txapelketa, esan nion. Ze grazi do bardon historio honek ez bada lehiai. Bat, ez du egile edo bizi etorri barri irabaztea. Baina, disimulo irabazten du, irabazten badu hobekio, nik hoxe esan nion. Txapel batek ematen duen ilusioak. Nik antxe dut, etxen nerean. Lehitzeko patata tortilla lehiaketa. 2006. Etxen sartzen izenen, ategirik eta ikusten dut. Olako pox bat sentitzen da, ze ba. Gauze harra da. Bueno, ez dikabe, A ber, ez dakik juezak zindien, gure motikoi puntu suelto eman, Guaponak behar dieta, Adiós,